ematen dute denbora gehiena. Egunean, 15 ordu egiten dutelo. Zertan animalia. Mugitu gabe egoten dira hor. Garkiloitek, mono puta horrek arboro tartian. Ike arkiloitek guan, Dionisio lazo tartian behala bakin onda geho. Baina, ikerro bino bat behaterri. Honek, ez dikera legiten esan hori eta geho ezen epitalo hartzen? Da, ize, beti ez nada. Ala bihar bali ma, bai? Abai, baju nahi. Zuberako pastoa bat ikustea oso ikan. Ia, lo hartzeken. Lo ondo indagunezkeo, aguantako nikek? Ik aguantatu. Ik ezakaz, otroik, pastora lozuga loikin da ikusteko. Bueno, lasai, Ni nazue berriro engainatuko potro kontukin da. Ni xefetan ekek. Jose Ramon Gizajua, ez don hartu apustua, ez du izango bizitzerik, ez daukalako potrorik. Eka hauen dio, guazen oantzertan maulea! Ikusko finik loik hartua, pastoral bat abaita zeire! Prestado, Xermón! Eban aurra! Xermón, lartigo pastoralai! Oren ideia zuzia! Dios! Ralia garau! Aurotxo txiki bat zehazkan bago. Gutxine, eskalarru isikoko balia! Eskalarru isikoko! No, mesedez! Aniko Xermón, Xermón, venga, behitu Xermón, Xermón, gutxi kontak eta, Xermón, Pillon egan jaztilo ekingo! Beste bat! Quiero que yo de eso! ¡Así le ganáis! Beste bat! Gandu, bertze bat! Egin zeba! Hau boskarioa, jauna! Bortzeon urtetan, esterokunde hor galdatu! Bertze bat! Horren dakoz pastualen elkarteko kide eginen zautugu! Bai, astean birritan egiten dugin pastualetako bonoa zutzeko! Xidez, zite!